UPNek ahalegin berezia egin du aurtengo San Fermin jaiak bortzatzeko, eta ahalegin hori pobre den mitik haratago iristen da. Argi utzi zuten Bilabezaren entzierroan burutu zuten polizikarga basatiarekin, eta atzo bertan Riaurriauri loturik burutu zituzten 5 atxiloketek berretsi egin dute. UPNek errepresioaz baliatuz bere neurrira egindako Sanferminak nahi ditu. Errealitateak ordea lotsagarri utzi du UPN eta Amaia alkatea. Ez dute ulertzen Sanferminak eta oro har jaiak herriak egiten dituela. Herria da kantatzen duena, dantzatzen duena, entzierroan korrika egiten duena, amaiketakoak egiten dituena, askariak edota afariak egiten dituena. Eta horrexegatik dira Iruñeko jaiak munduko onenak, herriaren jaiak direlako. UPN entzungor eta itxu agertzen zaigu herritarren parte hartzearen aurrean. Ez dira gai ez entzuteko ez da elkarrizketak abiatzeko. Egiten dakiten gauza bakarra inposatzea da. UPNek jendartea eszenatoki bateko fondoa bailitzan nahi du Sanfermietan, telebistan saltzeko irudi polit bat besterik ez. UPNek Sanferminak lapurtu nahi dizkio Iruñeko herriari eta oso oker dabil norabide horretan. UPN eta Amaia lotsagarriari dira gelditzen Sanferminetan errepresioaren aldeko apustua egiten dutenean. Jende orok ikusi ahal izan du polizia izan dela eta ez herria, jaietan enfrentamenduaren bila joan dena. Mundu guztiak ikusi du, Riaurriauko gertakarien sua ez zutela atxilotuek piztu, baizik eta identifikatuak izan ez diren beste provokatzaile ezezagun batzuek. Antzeko zerbait esan dezakegu, Bilabezaren entzierroari buruz, izan ere UPN eta PPren aginduetara dauden polizindarrak izan ziren ekimen espontaneo eta erabat jai giroan egindakoaren aurrean bortizkeriaz erantzun zutenak. UPN eta Amaia beraien jarrera zuzendu behar dute lehen bailen. Hartu duten jarrera errepresibo zoroa alboratu eta kalera jeitsi behar dute jendeari entzutera. Elkar entzunez eta elkarrizketak abiatuz soilik lortuko dugu denon neurrira egindako Sanferminak egitea.